Enrique Iglesias, Pitbull, Mr. Worldwide. Let's go! Aurtengo nobedadiek die, bide barri zedeko duzela, egun bide dizela, eta geixen bat, gorka antxuste gure pilotue, beran Suzuki Swift Super 1600 izango dugula hemen, karreri irabazten. Aurten, rallizi jarraitzeko lehartioiko puntu askotan gure triptiko ikiko zuen, eta barreun agertzen da mapa orokor bat, eta 6 tramo ezberdinek ralliko ordutegi dozue, eta portadan, fotomotorreko web orrialdea rallizi online jarraitzeko. Barri egun eukiko dugu tramo bi aldiz, Markinetik Itxurreta eta Aginagatik Etxebarrira. Etxebarrin tramo espektakulo amaiera eukiko dugu. Bariku gauin izango da paso por podium Markinan, eta larun batean goizien Berritxu Mendesa, Izpaster Ereño 2 aldiz, eta arratzaldean Markinatik Gaulestira, eta Urrutxu, Munitibar, Sigortza Bolibar beste 2 aldiz. Eta sari banaketa Etxebarriko frontoian gauian. Bariku gaueko bigarren tramuan amaieran, Aginaga Etxebarria tramuaren amaieran, tramo espektakuloa sartu dugu, MIBA eta EIKA enpresen bitxartien, zati bat lurtzatik izango da, eta bedar bola batzuekin, eta hau egiten da, jentik erretza eukitzeko karreri ikustera etortzea.